Zuen aurrean ikusten dituzuen lur hauek, Leguizamon penintsula izena hartzen dute. Ibaizabal Nerbioi ibaiak inguratzen duena Etxebarritik igarotzean. Leku honen garrantzia funtsezkoa da Bizkaia osoaren garapena ulertzearren. Alabaina, nortzuk izan ziren Legizamondarrak? Eta zergatik izan zen leku hau hain garrantzitsua? Legizamondarren leinua, kondairak dioenez, zuzenean Ciden ondorengoa zen. Inork ez dezala esan nor naizen, ezta Lidan egin dudana ere, bada nire armek esanen dute Cidetik natorrela. Bere historia 14. mendekoa da, eta garaiko nobleziak bere boterea nola eratzen zuen adierazten digu. Bere tituluekin ez ezik, arkitekturaren bitartez ere, dorre bat eta zubi bat eraikiz bere estatusa eta kontrola erakusteko, baita burdinola eta errota bat ere produkzioa menperatzeko. Eraikin horiek Etxebarriko familiek eraikitzen zituzten, haien errenta espezie eta dirutan ordainduz. Finean, euren baliabideak zein bizitzak ere kontrolatzeko modua zen. Hots, Legizamondarrak Etxebarriko bidearen zati bat menderatzen zuten, Lautada eta Bermeoren arteko merkataritzaren funtsezko bat. Hura kontrolatzeko liskarrek, inguruko familia handiak, Legizamondarrak kasu, defentsarako dorretxeak eraikitzera eraman zituzten. 1310ean, Bilboko hiri-gutuna berrestearekin batera, bide hori eta bertan salerosketa oro debekatu egin ziren. Horrela, merkatariek Bilbotik igaro behar izan zuten eta horrek merkataritza monopolioa eman zion eta denborarekin Bermeoren gaineko nagusitasuna. Bidea debekatua izan zen bai, baina Etxebarrin udalerriko eguna ospatzean Legizamongo bidearen zati bat erabiltzen jarraitu zen, alegia, penintsula zeharkatzen zuena eta beraz familiaren jabetzak ere. Bidea burdinolaren eta errotaren artean zabaltzen zenez, ubidea zurezko zubi baten gainean gurutzatuz, han ibaiaren ibian bertan Legizamondarrek zerga bat kobratzen zuten merkantzien joan etorriagatik portazgoa. Bidearen kontrola Legizamonentzat diru iturri izateaz gain, haien boterearen bermea ere bazen. Legizamongo bidean aurkituko dugu maiorazkoaren jabetzako ondasun preziatuena, Legizamongo jauregi etxea. Kukuiaga auzoaren goialdean dagoen dorre batekin hasi zen dena. Galdakaoko elizan Etxebarri entitate propio gisa existitu baino lehen, sinadura bazen ere, adierazpen bat alegia, lur honek jabea du. 1321ean Legizamondarrekin etsaitutako familiek armak hartu eta lur horiei su eman zioten ondoren berreraiki zituzten arren. Geroago 15. mendearen bigarren erdian penintsularen gainean bigarren dorretxe bat altxatu zen. Bertatik Bilboko erregebidea, errotak, burdinolak eta soroak familiak nahi bezala mugitzen zuen taula baten piezak ziren. Mende batzuk geroago, Bizkaian bandoen arteko gatazkak eta gudak paretuak zeudela zirudienean, defentsak lehentasun izateari utzi zion eta bigarren dorretxe honen gainean jauregi barroko bat eraiki zen. Bano simetriko eta gutxieneko apaingarrien artean elementu bakar bat nabarmentzen zen, armarria, Legizamondarrak izandako guztiak gogora ekarriz. Egoitza barrokoetan ohikoa zen bezala, jauregiaren inguruan lorategi bat zegoen, mila forma eta altueretako fruta arbolaz jositako parajean zetzan. Udarondoak, sagarrondoak, mertxikondoak, pikondoak eta gereziondoak mendi landatarreko apaingarriekin bateratzen ziren eskualdeko ereinotzak eta tokian tokiko zuhaixkak aipatu gabe utziz. Bere eragina Erdi Aroan oinarritu zen, probestuaren, erregearen edo jaurerriaren ordezkariaren karguarekin, funtzio judizial eta fiskalekin, eta hereditarioak boterea familian geratzea ziurtatzen zuena. Burdina gehiago, garia baino, industria gehiago, landa baino. Dorrearen gerizpean lehenengo eta ostean jauregiarenean Etxebarriko bizitza igarotzen zen, beti ere familia gutxi batzuen maiorazkoei lotuta.